Bueno, eguerdion berriz ere ordulariari begira ari gara, eta eskerrik asko kafe hueltako tertuliari neurri hartu, eta berriz ona aurreratzeagatik. Goizean esan bezala eskola hiztunbilaren 27. jardunaldia dugu, eta hizkuntza, kultura eta arrazoi bidea izan ditugu goizean hizpide, eta goizeko 3 hizlariak elkarrizketan jartzea da mainguru honen asmoa, bakoitzak esandakoak elkarren artean osatuko direlakoan edo. Horretarako hemen ditugu berriz ere Roberto Mielgo, Jon Sarasua eta Ibai Iztueta. Eta, ordu erdi 40 minutuko tarte bat izango dugu, 3 hanka nagusi zituen gaurko jardunaldiak eta 3 horiei helduko diegu hurrenkeran. Hasteko, metodologiaz, didaktikaz, aritu gara, batipat Roberto agian zuk heldu diozu gai horri, aipatu da, eta aipatzen da askotan ere euskararen kasuan metodologiak ahozkotasunari, komunikazioari, ez diola agian behar besteko garrantziarik ematen, eta bestelako metodologia batzuk, metodologia aktibo batzuk jarri beharko liratekela martxan. Kaso, zuri hitzaman beharrean Joni izango diot hasteko. Zuk, Jon, nola ikusten duzu, zein aukera metodologiko ikusten dituzu baliagarri, eraginkor, ahozkotasuna edo ikuspegi komunikatiboa lantzerako garaian geletan? Bai, entzute alda. Bai, hemen retornoa da pixkat zea, baina. Justu Euskaltzaindian mintzola, esan dezagun mintzola ikertegi Euskaltzaindiera pasa berri da, eta hor hasi berri gara nolabait galdera hau egiten. Eta galdera guretzat nahiko berria da, berria, segurazko hemen dauden askorentzat galdera zaharra da, baina guretzako galdera berritu bat da, ezta? Berez, eskolatik kanpokoa izan behar duen ahozkotasun informalaren, izan behar duen, berez naturalki eskolatik kanpokoa den ahozkotasun informalaren zulo hortatik ari bagara neurri batean likidoa galtzen, nola indartu ahozkotasun informalaren indarra, informala ez den gune batean eskolan, ez? Bizkat artifiziala da, baina, igual saio batzuk egin behar dira, ez da? Justu, endala hilabete edo izan zian, gazte batzuk, ikasketak eta bukatzen ari den gazte batzun eta masterra mailarako proiektuak eta pixka saiatu dara bideratzen. Ez dago erantzun garbirik, baina, badaude intuizioak, ez da? Behar bada, batek aurkeztu zuen, guk bideratuta uezitik, imitazio jolasaren ideia. Hau da, nik izkeda adierazkorra baldin badukat adibidez gure gurasoak Oriokoak dira, nik nola jaso dut Orioko izkera adierazkor hori, Oriotarrekin elkartzen nahi zenan, pipa aritzen nahi zenan. Imitazioz, nik ikusi ditut gure aitona, gure amona, gure iztun egokiak, haiekin txunditu naiz eta halako batean nire burua aurkitzen dut, haien tonuan, haien azentuan, haien grazia horrekin hitz egiten. Imitazioz hitz egiten dugu, ikasten dugu, ez? Orduan, sartu ote dezakegu inguruko iztun egokien imitazioa adibidez eskolan. Egin aldezakegu imitazio ariketak, eta jarri, eta eraman etxera, eta ia nork egiten duen ondoen, imitazioa emakume zaharronek hitz egin duen moduaren. Eta, ez dakit, horrelako gauzak zehatzen ari dira. Nik alare baliotuko dut esateko, batetik hori ez da, garbi dago metodologiak eta berpentsatu behar ditugula. Niri bilduk pixka bat ematen dit metodologiak berpentsatzearen gaiak. Daramagulako hezkuntzan 30 urte metodologiak etengabe iraultzen. Horrek sortzen duen estres eta tensioarekin. Eta metodologiak hobetu behar ditugu, baina tentuz eta funtzionatzen duenari helduz, tradizionala izan, edo ez, ezta? Ni zentzu horretan, eta hau igual hemen pixkat nahiko politikoki desegokia edo inkorrektua izango da, baina aprotxatu nahi dut foro hau gogoeta hau ere egiteko, ezta? Berrikuntza terminoa enpresari erosi diogu hezkuntzatik. Berrikuntza kapitalismoaren odola da, kapitalismo azeleratua
berrikuntza behar du, etengabe berrikuntza zeleratu bat behar du, bere martxa ekonomikoan eta martxa sozialean ere, kapitalismoa azeleratua sozialki ere dena irautzeko obsesionatuta dagoen hipermodernitate hildo bada, bai antropologikoki ere dena aldatzeko proiektua duena. Eta nik uste berrikuntza balore bat bihurtu dela enpresa munduan, eta nahiko akritikoki hezkuntzatik erosi diogula balore hori enpresa munduari eta kapitalismoaren azelerazioari. Berrikuntza ez da helburua. Helburua da hobekuntza. Eta nik gustu hartuko nuke gero eta gutxiago erabiltzen hasten bagara berrikuntza terminoa hezkuntzan, eta horren ordez hasten bagara hobekuntza erabiltzen. Egia da, hobekuntzak ere gauza batzutan berritzea eskatzen duela gauza batzu, baina kontuz. Osea, nik gaur egin dudana iai sokratikoa izan da, eta Sokratesek 2005 urte, bai? Osea, metodo sokratikoa txarra da, zarra ez, zarra baino askoz zarragoa da. Bai, orduan, ez da kontua zarra edo berria den. Baizik eta funtzionatzen duen eta behar dugun. Orduan, iruditzen zait etengabe galdetu behar dugula zein den gure metodologien hobekuntza. Ze askotan berrikuntzaren izenean, zaharra atzera botatzen dugu, eta berria ez da hobea. Eta askotan, gero ies egiten digu kalitateak, egia, metodologia aktiboak behar ditugu, bai, baina ez bakarrik. Bai? Gaitasun, egiten jakitean gaitasunak behar ditugu, bai, baina gaitasun kognitiboak ere bai. Eta mediku batek, ondo legoke mediku batek talde lanak eta egitasun aktiboak izatea, baina medikuari eskatzen diogu, minbiziaren mota guztiak ikasteko pasaitzala 2 urte, horrela, Orduan, esan dut, iruditzen zait berrikuntza terminoarekin mesfidantza apurtxo bat gehiago behar dugula, hobekuntza jarri behar dugula terminoa erdigunean, oro har gure hezkuntza metodologietan, ez naiz bakarrik hizkuntza zari, baina hizkuntza ere bai. Hau da, ez da orain esatea, ez orain egin behar dugu hau, eta gramatika eta hori ez dugu egin behar, ez jakina egin behar dugula gramatika. Jakina hizkuntza transmititu behar dugula, eta hori kosta ere egiten dala. Bueno, hoxe, esatea. Pixka gura izekin ibiliko naiz, dena okozelako zer esana. Akaso hurrenkeran Ibai, zuek baimenik eskatu hau, sartu eta erantzun eta... Iki kontatu? Bai, nahi ez. Bueno, ni pentsate dut, nire itzaldian apurtzuet honetaz hitz egiten dut. Metodologien hauzia ez da edozein hauzi, importantea da, helburuak aldatuko badia eta egokituko badoguz, helburua bada 21. mendeko pertsonak estea, ez? Pentsatu da dugu, 19. mendean sortutako eskolaren metodologia estandar horrek noraino balio izan dagoen, moldatu nahi izan dugun, eta hori lortu dugun ala ez. Nik uste, metodologikoki ekarpen asko aurkitu dugu azken 30 urteetan, 40 urteetan, baina geletara ez dira heldu ez behar bezalako kopuruan, ez behar bezalako entrenamendua, asko falta jatu, entrenamendua. Honetan be bai, ikusi beharko nuke ze formakuntza eredu ditugun. Guandik hasita, magistraritza eskola da irakasleen formakuntzan da bilena, ze hezkuntza eredu daukagun unibertsitatean irakasleak esteko, eta gero, ze etengabeko formakuntza eskema daukagun edo prozedura daukagun zan. Askotan dugu oso azkar egiteko moduko ikastaroak egin behar direla, kopuru batzu bete behar dira, eta azkenean bihurtzen dugu pildoratxo diren formakuntza asko, diru pilo bat hartzen da behenak eta jente asko implikatzen da behenak, baina gauza batzutarako horrek ez dira nahikoa, entrenamendua behar da. Entrenamendua da, aspertu gauza bat errepikatzen eta aldaera desberdinetan probatzen, naturaltasunez eta automatikoki egin arte. Bestela, dekoguna da beti ziurtasun falta handia. Eta ni pentsatzen dut metodologia barrietan hau gertatu dela. Irakasleek batzutan mesfidantasuna daukie adituen ekarpenen gainean, eta beste batzutan konfiantza falta eurengan ze oso praktika gitxi daukie holangoetan. Nik uste aurkikuntzak egin izan dira, eta hortxe daukaguz. Falta da, urratsan motea, benetan geletara eroteko ereduak
praktikatzen, partekatzen, adibidez, bigarren partean orain entzungo duguna hemen, ez da, praktika honak ikusten, adibideak ikusten, esan dut lehen, dakienek egiten ikusten ikasten dugu, ez da? Eta horretako ikusi behar dugu, eta ereduan behar dugu, eta batez ere entrenamendua apur bat. Orduen, aldaketa metodologikoa importantea da, bat nator zugaz, tentuz, berrikuntza ez da helburua, Berrikuntza da tresna bat, eta behar danean eta egokia danean erabiliko dugu. Ez danean funtzionatzen dauena, funtzionatzen duelako, funtzionatzen dauena erabiltzen jarraitu beharko geunke. Hori da, ez dakit, zientziak esaten dauena, matematika da. Ondo dabil, emaitzak onak dira, horretan jarraitu beharko dugu, zertako aldatu behar dugu hori. Baizuk ere bakozu, zer esana? Ahozkotasuna eta metodologia eta aipatzen direnean, ni egia esan, zurin iarritutaz gogoratzen naiz, ahozkotasuna aipatzen danean, eta gite hemendan. Labur esango dut, nire eritziz, ahozkotasuna sistemaz, langintza batekin, era integral batean, aurre hezkuntzatik, derrigorrezko hezkuntza bitartean lantzen baldin bada, berariaz hori, iruditzen zait, gure ikasleak B2-rekin, C batekin irtengo liratekela eta gainera zoriontsu. Uste dut urgentzia daukan zerbait dela, egin daiteken zerbait dela, eta sekulako mesedea egingo lukeela. Arrakastaren errezeta ez dut uste lortzen hain zaila denik, uste dut badagoela hori lortzeko gaidan jendea, zailena jakina beti bezala hori normalizatzea, naturalizatzea edo eta eskoletara eramatea da. Orduan, zuk aldaketa sistematikoak aipatu dituzu lehenago, eta nire uste dut sistematikoki sartu beharreko zerbait dala, eta sistematikoki sartu behar danez, sisteman aldaketak behar direla. Hobekuntzak bai denboraren, espazioaren eta prestakuntzaren aldetik. Orduan, hola xe pixkate, hausartu nabil, baino, astero 5 ordu berariaz, ahozkotasun hori sartu ezkero, aurre arras desberdina izango genuke, urte gutxian. Zoragarria izango litzateke. Titular desente doaz gaurko egunean, hori ere bazen bat, eta 12 minutuko tartea dugulako, ingo dugu gaien errepasoa eta ondoren akaso utzi mikroirekia, dozuek ere lasaiago hitz egiteko. Bigarren hildoa kultura izan da, Ibaiek jorratu du batipat. Ibaiek kulturari eman dio definizioa izan da, edo euskal kulturari, euskaraz egin, egiten eta egingo den guztia, norbera den horri uko egiten diogula sentitu gabe. Kultura eta hezkuntza aipatzen direnean, askotan transmisioa hitz egiten da, transmisio faltaz, ezintasunaz, zuk propio jarri duzu definizioan ez da geri transmisioa, ekintza baizik, eta ekitearen garrantziari asko aipatu da gaur. Kulturak kurrikulum berri honetan, hezkuntza testuinguru honetan, ze paper dauka, zer eginkizun, zer aukera. Maizu zuri, Roberto. Esango neuke kulturan bada, zuk gaur aurkeztu duzun eredu horretan oso interesantea ez da, gauza asko, eta batzutan kulturen transmisioa, esaten dugu, bakarrik pentsatzen dugu, edo batez, garai bateko, garai bateko kulturaren transmisioa. Ingurune erdaldunetan adibidez, euskal kulturaren transmisioa badabe bai, gaur egun euskaraz dagoen gazteentzako edo horrentzako kultura hori ingurune horretako gazteek ezagutu erabili ahal izatea. Ez dakit hori, WhatsAppak euskaraz egin edo TikTokak euskaraz ikusi edo, nirak edala adibidez, gaur egun euskal produktu bat badago, erdaldunen artean kontsumo nahikoa duena, musika da. Eta nik askotan entzuten duaz, nire ingurunetan gazteak euskarazko kanta modernoak, rapak eta zelangoak, badaki ezala letrak eta gaina, rap bat gogoratzeko letra guztia, badeko mamia, oso memoria txarra dauka, oso gatsa da ikastea rap bat, zedana da oso hitzasko ditu.
Eta orduen, horrek ezagun egiten dabez, eta kantatu egiten dabez. Oin, gero euren artean, edo zuk euskara egiten baduzu eurekaz, gauza bitxia da. Euskera ez bada horretatik aparte, ezta? Baina elementu horrek, kultura elementu horrek lortu dau, euskera euren agotara ekartzea. Eta batzutan gero grabatzen dabez TikTok batzuk, eta TikTok horretan etidaben play bat moduan, ez? Dantza bat anota, bitartean hori dabiz egiten, hau esaten dabiz. Eta esaten egiten dabiz playback euskerarako, ez? Baina euren bizitza gazteleraz gertatzen da. Horren moduko bestelako kontaktuak lortu beharko gehunkez ez da, eta horretarako harremanetan jarri beharko geunke, euskaldun ingurunetan bizidien euskaldun horrek zelango kontsuma daukien, zelango gauzena, eta lotu erdan ingurunetan bizidien horren beharrakaz, eta bestela, transmisioa bakarri bada hori, euskal tradiziñozko kultura, batzutan kostatuko jaku ekartzea gazteak, adibidez, holango elementuen ezagutzara bai, baina esaten genuen, baina lotura afektibo batera, maitatzera, gustoko izatera, disfrutatzera holango gauzak. TikTokak eta aipatzen zenitularik eta torri zait gogora, momentu batean, euskaraz biziko dan gaztiak badaukala halako bedinkazio eta kondena moduko bat, ezta? Gaur egungo kultura gehiena konsumitua izateko egina da, eta konsumitzaileak, ura jaso, eta ez da sortzailea, eta euskaraz ez dago erremediorik. Sortzailea daukazu izan beharra. Alde hortatik, gero konsumitzaile izango baldin bazara, ezta? Orduan protagonismoa ematen dio, iztunari. Alde batetik madarikazioa da, ahalegina eskatzen duelako, baina beste aldetik bedeinkazioa da, ahalegina eskatzen duelako. Nik hemen, igual beste bereizketa bat ere sartuko nuke, nahiz da bereizketa guztiak diren erlatiboak, ez? Batetik, oraindik ere gure bezalako gizartetan, dago kultura komertziala, masa kultura bihurtu dena, masa kultura nagusiki kultura komertziala da, konsumitzen dena, eta dago bestetik kultura komunitario ez komertziala. Gure kasuan kultura komunitario ez komertzialak garrantzia handia izan du, garrantzia handia du, eta gure ustez, askoren ustez, garrantzia handia izatera deituta dago. Eta segurazko hor jokatuko dugu gure etorkizunaren parte handi bat. Azalduko naiz, ezta? Zer da kultura komunitario ez komertziala? Atzo, egin parranda bat, eta eginan, eta kantuan pasagen duen ez da gizet, ordu arte euskaldun batzuk zeuden, indigena batzuk zeuden, indigena bat etorri zen esatea. Después de un mes y medio, ahora entiendo quiénes sois. Eta, eginan, batzuk ez genduen elkarre zautzen, baina hartu zen gitarra bat, aekako bat zegoen Bilbokoan. Hau da, partekatzen genuen ondare bat, areginen kantuz, areginen fisiologikoki osatzen, kultura komunitario ez komertziala da, gaur egun iparraldean gertatzen ari den loratzea. Iparraldean konturatu dira, kultura komertziala bultzatu dute erain arte iparraldean euskararen alde omen diren erakundeak eta bat, baina guk iparraldeko euskararen etorkizuna jokatzen dugu kultura komunitario ez komertzialean. Eta han egiten dute hegoaldean ez bezala ikaragarrizko kalitatez. Nahazte dituzte dantza, musika, bertako antzerki satirikoa, herria satirizatzen duena, gazteek egiten dute, ari da loratze bat gertatzen, eta hori gurea bezalako gizarte hipermodernoetan, opari bada, hor bai sortzen dela komunitate zentzu bat, identitate zentzu bat. Eta dugu kanta, eta dugu bertsoa, eta dugu musika, baina komunitarioa, dugu antzerkia, baina komunitarioa garaibaten egiten zen moduan, guzti horien nasketa, dauzkagu musika eskolak, dugu abertzbatza kultura bat. Dago, gazte, musika jotzeko elkartzen diren gazteen kultura bat, hor daukagu hor, izugarrizko gaitasuna eta ondarea, eta gero beste bada, bizi garela gizarte kapitalista komertzial batean, eta dago kultura komertziala, honik saltzen dudan diskoa, honik Spotify sartzen dudan ez dakizer, orduan, ez da bat edo beste, uste biak behar ditugula, baina kontziente izan behar dugu. Kultura komertzialean,
egon behar dugu, apustuak egin behar ditugu, eta importantea zaigu, baina beti izango gara minoria, ia hutsala. YouTubeen euskaraz gauzko gauzak egon behar dute? Bai. Baina YouTubeen euskarazko gauzak zenbat dira, eta zenbat izango dira. 0,0? Bai? Eta horrela denean, orduan. Gauza bada kultura komertzialean ere egon behar dugula, baina neurri handi baten, segurazko etorkizuneko 10 aldietako gure apustua izango da kultura komunitarioaren zuntz hori zamateraino garren eusteko eta berregiteko belaunaldi berri batean. Nora noa honekin, bokstut hezkuntzak erantan, adi egon behar duela, za? Hau da, hezkuntzak, batetik, euskararen herriak beste gauza asko ondo egiteaz gain, kultura komunitario ez komertzial bat sortzeko eta birsortzeko, eta hori herriari eskaintzeko, bai? Gaitasuna baldin badu. Eta aldi berean hezkuntzak ezten baldin baditu aurrak edo gazteak, baita ere horri begira, ez bakarrik ez dakiz zer konsumitzeko, baizik eta dantzan baldin badakizu, harina baldin badakizu, edozein plazatan, zoaz Bilbora jaia dago, eta harina dantzatuko duzu. Eta gero zoaz tabernara, eta nahi dia kantatzen, ez da gize euskal kanta. Kantatu egingo duzu, hori fisiologikoa da, ez da konsumoa. Da? Zugan fisiologikoki txertatutako kultura, ez da? Iruditzen zait, zerbaitetan apustu egin behar badu hezkuntza arautuak, hortan apustu egin behar duela. Jendea formatu kultura baten parte izateko, parte fisiologiko eta sortzaile izateko. Eta gero beste bada, jende bat dedikatzen dela kulturatik bizitzera edo bere egoa eta bere narzisismoa kultur produktuak saldu zehatzera, hortik ere asko dago eta gaur egun, gure ezagutzen ditugun zea guztietan. Hori ondo, eta behar dugu hori ere, ez da? Baina nik azentua bestea garriko nuke. Robertok eta Jonek esandakoa lotuta dagoela aurreko gaiarekin. Ahozkotasunarekin lotura estua du honek. Ahozkotasunaren lanketarekin. Nire iritziz. Ateratzen bada, Durangotik, edo Barakaldotik, edo Urruñatiko ikastolatik gazte bat. Euskaldun izatearen arrazoi bidea txertatuta daukana ondo erakutsi zaiolako eta ondo barneratu duelako. Hizkuntza gutxi edo gehiago dominatzen duena. Eta euskal dantzak dakizkiena. Euskal 50 euskal kantu kantatzen dakiena. Beste 200 erreferentziak dituena nutu diatozen. Euskal tradizioko elementu nagusietan txertatzen, lizardik zer emantzigun dakiena. Eta bar, hori ateatzen zaizu, plazan euskaldun izateko prestatuta. Ez da hori bakarrik, badakit ez da hori bakarrik. Baina neurri ematea eta hori da. Nik uste dut, eta haure esango dut, gaur hausart nabilenez, literaturari, eta barkatuko du hemen daukagun lagun literatur puntako batek, literaturari pixu gehiagi eman diogu. Bai, tradizio hortatik gatoz, eta uste dugu norbaitek liburu bat idatzi duelako ez dakiz zer dala. Gaur egun liburuak errez idazten dira, eta gaur egun fikzioa jasotzeko ez digutu, egunero, hilero jasotzen dugu fikzio dosi bat, egunero jasotzen ditugu, spot batek ere, anuntzio batek historia bat kontatzen digu. Historioz saturatuta gaude, ondo dago, eta literaturak ere badu bere ekarpena, baina eman diogu euskara eta literatura, ez. Gaur egun literaturak sartu behar du kulturaren plaza zabalagoan, eta igual literatura bezain importantea jendeak kantatzen ikastea. Eta euskal kantuen tradizioan txertatzea. Eta hemendik 40 urtera elkartuko da bilbotar bat, urruñako batekin, kantatuko aldi jau. Eta kantu antzerako jakingo dituzte, eta bar, hau da. Literatura ez nago asko keskatzen, egia esan, ez nago asko keskatzen. Eta landu behar da, ez da? Baina askoz lantegi interesgarriagoak ditugu literaturarekin batera, ez da? Lan egiteko. Nik guran eban esan, ohartxiki bat egin horretara eta da, lehen esan doanaren aritik, baina. Zuk egin oso adibidea, egun zariela batuta, daudean bate gitarra atara, ez? Eta gero, ez dago zabe, gitarra atara, eta azten zakataten Salvadorren eriotzean. Euskal kultura da. Baina, mi joan naz gazteak, eta eskirolariak
kirol talde batean nago, eta kirolariak goaz autobusean, 16 urtetik 22 bitarteko gaztea dira, Portugalete, Santurtzi, Barakaldo, Horrezauak, eta batean, batak atara dago holango altabo mozgorailu horretako bat, portatzea, mobila, eta jartzen dago glaukoma. Entol Sarmiento, Vendetta, eta danak jartzen dira kantaten. Esatu zu Salvadorren erotzean, Eta bestea ez da kultura. Orduen, batzutan nik esan egona da, tentuz ibili behar gara, kultura eta kultur transmisioa zer esatu zu, zer da kultur transmisioa eta kultur produktua. Eta produktu batzuk, egia da, lotuago dauz Spotify, eta holango esparruakaz, baina kultura dira. Eta kultura elementu erakargarriagoak adibidez, adin batzutan, hori, Salvadorren erotzean edo Xabier Leten kanta bat, baino. Xabier Leten kanta batek egin leikena da lotura izan belaunaldi desberdinetako egoera sortu behar bada. Eta kantaten bagabiz gu eta honek gazteak batera, igual guk ez dugu jakingo glaukomen kantak, baina Letenak bai. Eta nahi dugu eureri pasatu Letenak, badazpada bestela ez dugulako kantatuko batera. Hori da pentsatu da duguna, guk ikasi behar dugu glaukoma, igual. Horre badaukagu lana, ezagutu behar dugu gazteen kultura hori modernoa, herriko modernoa, eskuadrante horretakoa, hori izango da gure lana. Eta gero bestearen transmisio bide erakargarriak ere bilatu, dan erik apur bat. Nire ustez, kuestioa ez da zaharrontzako kultura moderno herrikoia ezagutzea, baizik eta horrentzako espazioak irikitzea. Eta iriki behar direla jakitea, eta baliabidea jartzea. Eta gero, esan dezuna, jokoa biztan da, orain modernoa dena denborarekin tradizionala izango da. Eta ez da gaizki horren kontzientzia izatea, zuretzako modernoa dena, ez dela gatibu, nezkeo segura asko jende askorentzako ez da bat ere modernoa. Bizitzalegia. Bai, eta badoz espazio komunak, oso interesanteak. Adibidez, sarri kanta, bide batez, hemen dekogu oso elementu kultural importantea gugan, bai pertsonaia, bai kanta, nire seme alabek ezagutzen badabe, ez da garai bateko bertsinoa baitik. Bertsino hori barritu da, beste talde batek egin dau bere bertsino modernoa, eta bihurtu da, garai askoren arteko eta kultura elementu askoren arteko bilgune bat, ez da. Sarrirena komentatu ez zolarik, pentsarazi didazu, ze premia daukagun, da bota ingo dugu nire ausart nabil. Bota ingo dugu, baukagula lan pixka bat aurretik, klasikoak, sarri ipatu duzunean klasiko bada, hau da, batzuk tradizionala dira, baino irauten dute eta bali dute belaunaldi guztietarako, ez da literaturan ere gertatzen da. Eta hain zuzen ere, tertulia dialogikoetarako, zuetako asko ibiliko zineten tertulia dialogikoetan, badakizue, arauetako bat izaten dela klasikoak erabiltzea. Gaur egun, tertulia dialogikoetarako tresna bikaina dena lantzeko, daukagun, baina bakarra da, erabiltzen ditugun klasiko guztiak ingelesetik itzulitako testuak direla. Ingelesek badakite, edo anglosajoi badakite beraien klasikoak zeintzu diren. Eta, gaztelera dunek eta badakite beraien klasikoak zeintzu diren. Guk ez dakigu. Momentu honetan ez diogu autoridaderik ematen geure buruari, erabakitzeko zeintzu diren gure literaturlan klasikoak, ez eta zeintzu diren gure, honi buruz aritu gara izketan da, ez daukagu argi entzadan ez, zeintzu diren gure kanta klasikoak, eta zeintzu diren tradizionalak. Orduan hor lan txiki bat badago egiteko. Halako, eta lan txiki bat ez soilik jakitearren, baizik eta horrek gero erabilera praktiko handia izango duelako. Horren ikusten pixkat, entzutela, pixkat finari hilkatu behar dela, ez? Batetik, nik ez dut esan ez, metodo berriak txarra daienik, ez literatura ez denik eman behar, inaiz beste aldea azpimarratzen, ez? Horretik. Baina beste aldea azpimarratzen hortarako, ez da beste kanta berriak, modernoak, baizik eta galdera da, adibidez, kanta gintzan, galdera da dago, kanta mota bat taldean kantatzeko balio duena. Taldea da edo maia, edo taberna, edo atzo egon ginen moduan, taldean kantatzeko balio du kanta mota batek erritmoagatik, instrumentu beharragatik edo ez beharragatik, eta bar. Orduan, ja ez da glaukoma den edo Salvadorren eriotzean den, baizik eta taldean kantatzeko transmisio horretarako balio duen, edo ez duen.
Eta horrela funtzionatzen du. Batzuk ez dira taldean kantatzen, duten erritmoengatik eta behar dutelako gauza bat, eta hori gabe kakabadalako. Orduan, zentzu hortan, uste dut, hasi behar dugula pixkat zena berreskuratzen, eta baita iraganera errespetu gehiagoz begiratzen, eta ikusten hor ze aukera ditugun, gizarte hipermoderno honetan, komunidadea bersortzeko, eta komunidadea bersortzeko euskaratik ere, eta gauza asko egin behar dena, baina besteak hori kultura berpentsatu, ez? Eta kultura berpentsatzerakoan beste guztiari ezer kendu gabe, hau, importante izan diteko. Orduan, ez da kanta zarra den edo berria den, baizik eta zenbaterainoko balio duen taldean kantatu eta hor emozioak trafikatzeko. Eta, por cierto, Salvadorren eriotzeak balio du. Uste hori frogatuta dagoela, baina ez Salvador edo Isaberlete dalako, baizik eta frogatuta dugulako horrek sortzen duela oilo ipurdi bat, o sortzen duela indar bat duela kantak. Eta Isaberleten beste kanta batek, igual ez du balio. Amaren bularrak taldean kantatzeko, bueno, flojotxo gelditzen da. Baina ez mezuagatik, baizik eta, bueno, behar da ritmoagatik, eta orduan, nik uste hori, bai dantza, bai kanta, bai abez batzen kultura daukagunarekin, zer egin behar dugu horiekin? Zer egin behar dugu hainbeste gazte taldeekin? Musika eskolatik gaur egun datorren aberastasun osoarekin. Musika eskolatako horiek zertarako dira, noizbait instrumentista bihurtzeko ikasten ari dira, edo familian eta herrian eta herriko komunitate txikiagoetan beren arte hori erakusteko eta taldeari laguntzeko ari dira musika eskolatan, musika ikasten. Osea, iruditzen zait hori dena pentsatu behar dugula. Komunitate bezala eta bide batez eskolak ere igual horra begira jarri behar duela. Gai mamitsua da, luzerako emango lukena, baina jardunaldiaren 3. hanka aipatu egingo dut, eta ordulariari begira nagoenez eskatuko dizuet, gauden testu inguruan, hitzegindakoak hitzeginda, titular banarekin bukatzeko 3. Azkenengo hanka arrazoi bidea izan da, Jonek aipatu du, arrazoi bidea, espresioa, kultura, hor badagoela nundik jorratua. Egia da iruditu zaidala jardunaldian zehar aipatu dela arrazoi bidea modu teorikoan lantzearen beharra, eta baita beste erabatetik, Ibaik esan du euskarak zaintzen gaitu edo maitasuna bezalako hitzak ere askotan ateratzen dira, eta ez teoria eta atxikimendu hori nola uztartu horre badagoela erronka. Gazteek askotan esaten da ez direla kostiente edo zein den euren hizkuntza perfila edo zein den euren testu ingurua, eta hor badagoela ere soziolinguistikatik atxikimendua eskuratzea. 3 hanka hauek, aipatutako guztiak, Roberto, zurekin hasi gara, zuri eskatuko dizut titular bat irakasle jende honi botatzeko. Titularra? Titularra, bukaera bat edo... Bueno, babitu, nik guzti honetan esango neuke, aipatu beharreko gauzak, bestela batzutan apur bat, botien dugu beti ikusten dugula, botella erdi dutxa, ez? Esango neuke, asko egin dugu, gauza asko egin dugu, eta gauza asko ondo, gauza asko egiteko daukaguz ondino, hobekuntzari begira, eta danon artean egin behar dugu. Komunidadea gara, nik uste momentuz ondino ez dugu galdu horren kontzientzia, komunidade bat gara, Bego Pedrozak esan dago hasieran, ez da, badakigu taldean lan egiten, hobetu egiten ikasi behar dugu, eta taldeanean egiten jarratu dugu. Zuri ere motxean, hola, bixi. Bueno, bai, nik pixkate lehen aipatu dudan igual da ausardi hildotik, esango dut orain lehenbizi izan behar dudana. Uste dut zailtasun estrukturalak badituela euskal hezkuntzak, planteatuta dagoen moduagatik. Iruditzen zait oro har, hau gero asko nabartu beharko litzatekela, baina euskal hezkuntza desindikalizatu egin beharko genukela, pero har, hezkuntzak desindikalizatuko gune bat izan behar duela, aldan neurri handienean, eta horti ditugula gauzak egiteko zailtasunak eta hezkuntza proiektu benetan mamitsuak eta konprometituak sortzeko
zailtasunak, ez? Baina horren barruan, hori baldin bada behar bada alderdi txarra, uste dut alderdi ona eta positiboa dela, oraindik Euskal Hezkuntza komunitatean badagola borondatea, badagola indarra, hau da, 60 urteko relato edo kontakizun potente batetik gatozela, bai? Mundu berri bat sortu nahi genuen, euskaraz eta euskaratik. Gauza batzuk, bidean uste joan gara, baina uste dut oraindik indar horrek, mundu hobeago bat euskaratik sortzeak jende asko mugitzen duela, bai? Nahiz eta gero askotan eskemek bihurtzen gaituzten, ja gero eta abur besatuago, eta bakoitza berera, eta bakoitza bere rebindikazioetara, eta bar, baina uste dut badugula gaitasuna, sistematikoki gauzak egiteko, gauza hauetako asko antolagarriak direla, bereziki kurrikulum soziolinguistikoarena oso antolagarri ikusten dut, kulturarena zailagoa da, baina antolatu liteke, hasi gaitezke pentsatzen zer egin dezakegun, igual zailena adierazkortasunezkoa da, osea, pixkat adierazkortasunaren gaia irudetatik zailena dela, beste biak antolatu ditzakegula, eta hirugarrenean ere, esperimentazio faseak hasi ditzakegula, ez gauzako beto egiteko. Ibai. Nire titularra da. Arrazoi bideak uste dut naita nahiezkoa, arrazoi bideak hezkuntzan sartzea uste dut naita nahiezkoa dela, hau da, ez dela aukera bat ez sartzea, bestela ikaslegoak, eta irakaslegoak, bestela ikaslegoak pentsatuko duelako iruzur egiten ari gatzaizkiola euskaraz ikasterazterakoan. Bai? Ez badugu arrazoi biderik sartzen, azkenean honek iruzur itxura hartzeko arriskua du ikasleen begietara. Beraz, arrazoi bidea sartu behar da, eta lehenengo arrazoi bideak sartzen hori nola egin daiteken ikasi behar da. Arrazoi bideak zeintzuk diren ere adostu beharko da, noski. Denborari begiratuta, ez genituen denak aipatuko, baina aipatutakoak nahikoa izatea espero dugu. Mila esker Roberto, Jon eta Ibairi, eta txalo beroz zuentzat.